Ongi etorri UEUren podcasteko bigarren denboraldi honetara. Badakizue UEUk sortu duen txoko honetan ikertzaile euskaldun eta gaztei ahotsa eman nahi diegula. Eta iritzi eta kezka horiek jasotzeko gaur gonbidatuak izango ditugu, baina saio hauetan zehar 4 gai landuko ditugu. Eta datozen asteetan joango gara gai hauek zeintzuk diren erakusten zuei. Ikusten duzuen bezala, berrikuntzen artean ni neu nago, iaz UEUko podcast honetan islari modura egon nintzen, eta aurten hemen nago podcast hau gidatzen. Unai Lertxundi, bihotzean zaitugu, iaz zu egon zinelako podcast honetan gidari lana egiten. Ikusten duzuen bezala, ni Eider Saragoeta naiz, ikertzaile gaztea, igual ezain gaztea, ikertzailea bai, eta, hasiko gara gaurko saioarekin, gai interesgarri bat daukagu gure artean gaurkoan, eta divulgazioa izango da gaurko saioan landuko dugun gaia. Horretarako, 3 gonbidatu ezinbesteko ditugu, hasteko nire aldamenean Aimar Erkiaga daukagu, Lekeitiarra, ikusentzunezko komunikazioan graduatua, eta gizarte komunikazioan masterra egin du. Egun, irakaslea da, eta doktoretza egiten ari da UPV EHUko ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailean. Bere tesia, Hego Koreako zinema ikertzeko da. Eta oro har, akademia eta irakaskuntzatik zinema eta kazetari kritikalari bezala kolaboratzen du Naiz irratian. Ongi etorri, Aimar. Eskerrik asko. Bestetik, Ane Portillo daukagu, Berangotarra, ongi etorri zuri ere Ane, eta Ane biokimikan graduatua da, eta zientzien hezkuntzan doktoretza egiten ari da ere UPV EHUn. Horrez gain, aipatzekoa da, 2022an KAF Eluiar sariketan divulgazio artikulo orokorraren saria irabazi zuela. Eta seguraski gero kontatuko diguzula honi buruz pixka bat gehiago. Mila esker. Eta azkenik Josu Narbarte Hernandez daukagu, irundarra bera, artearen historian graduatua eta arkeologian doktorea. Une honetan, UPV EHUn dabil, doktore osteko ikertzaile lanetan, eta Arantzadi Zientzia Elkartean 3 proiektu zuzentzen ari da. Ongi etorri zuri ere. Mila esker. Pentsatzen dut lanez lepo egongo zarela, eta 3 hori ere eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik. Urduri zaudete? Ni askorik ez. Zan behar da, ni askorik ez. Zuek ez dakitz. Zuek? Ez, urduri baino ea zer gertatzen den. Ziur ondo joango dela, ni pixka bat urduri nago, baina, saioan ikuste dut, hau kontrolatzen joango naizela, eta azkeneko saioetarako, hobeto egongo naizela. Divulgazioa hitz egingo dugu gaurko saioan, eta iruditzen zaigu gai hau oso garrantzitsua dela, baina ez dakit etxean zaudetenok ze iritzi daukazuen honi buruz, agian iruzkinen bat utzi nahi duzu ere, gai honi buruz zerbait esateko, eta bestela, jasoko ditugu ere beste modu batera dauzkazuen zalantzak eta kezkak. Eta hasiko naiz gaurko saio honekin galdetu nahi dizuedalako, zergatik den garrantzitsua divulgazioa egitea, divulgazio zientifikoa egitea. Norrazten da iruretatik? Zu. Zer esateko? Edo nitzat da lehenengoko baloia. Bai, hasiko gara. Nik esan behar dut, lehen iruditetat superkuriosua, iruron, igual ez daukat oso argi, divulgazioa iruron, iker, ez da esan, bakoitzak ikertzen daben mundu honetan, divulgazioa modu bardinean eitzen dan. Ziki hori da nire lehenengoko galdera, ez dakizuek zelan enfokatzen duzuen divulgatzea, nire munduan adibidez, zuk esan duzu ninator kasetari mundutik, eta kasetaritzan eta ikerketan erabiltzen dugun hizkuntza oso ezberdina da divulgatzerako orduan. Beaz ez dakit ze puntutara arte gauzen modu bardinean, baina nire munduan esan beharra dago, oso interesgarria dela, zeren azkanean mundu osoko zein eta ikusten dut pelikula bat, eta gero pelikula horren inguruan nahi baduz oso jakin, gure gana edo ikerlariaren gana etortzen da, eta gu divulgatzen duena azkan finean, ikerketa horren inguruan, edo pelikula horren inguruan analizi empiriko, komien artean empiriko bat, ez? Eta guk hortik jokatzen dugu, eta azkan finean nik uste garrantzitsua badala.
ez dakit zuek ze ikuspuntu daukazuen zuen arloan edo. Bai, pentsatzen dut, ikerketa arlo bakoitzak baditula bere kodeak, eta ziuraski kodeak balintzatzen ditu kanalak ere bai, ezta. Ni mintzatzen alna, arkeologiaren ikuspegitik, ezta, eta gure arloan esango nuke ikerketa proiektu horok badula divulgazioaren edo komunikazioaren inguruko kezkaneiko handia. Ze azken finean guk ondarearekin lan egiten dugu, ondarea bada gizartearentzat esan nahi bat duen herrian, bestela ez da ondare, eta gainera gure ikerketa normalean beste arlo batzuetan ez bezala diru publikoarekin finantzatzen da berez. Beraz, logikoa dirudi, diru publikoarekin finantzatutako ikerketa proiektu baten emaitzak ere gizarteari itzuli behar izatea, ezta? Hori da, nik uste dut guk arkeologiatik eduki dugun premisa. Eta horren ondorioz, saiatzen gara, gure lanaren parte dela suposatzen da, ezta, komunikazio lan hori, divulgazio, difusio lan hori egitea, naiz eta ez den beti erresa, aipatu duzun bezala normalean lanez gainezki biltzen gara, zurrunbilo batean sartuta, eta batzutan ez daukagu ere oso argi zeintzuk diren prozedurak, ez dakit zuen kasuan gauza bera gertatzen den. Beraz badagor desfase bat, ez da, alde batetik zer den egin nahiko genukena, egin beharko genukena, eta gero ze baliabide ditugun hori egiteko, pentsatzen dut egunean zer landuko dugula gai hau. Bai, erantzunkizun hori ere, ez, ikertzaile modura. Hane, zuk nola ikusten duzu? Nik hezkuntza ikerketa egiten dut, baina nik divulgazioaren inguruan pentsatzen duanean beti zientzia divulgaziora noa. Formakuntzaz biokimikaria naiz, eta niri divulgazioa ikuspuntu horretatik gustatzen zait. Orduan, niretzako zientzia divulgazioa zergati horretara bueltatuz, alde batetik bada gizarteari ezagutza hori helarazteko, batez ere, badaudelako, zientzia gure eguneroko bizitzan dago, eta garrantzitsua da ezagutza izatea erabakiak hartzeko eta, baina baita niri gustatzen zait divulgazioa egitea do. Divulgazioa orokorrean, uste dalako zientzia gure hezkuntza urteetan zehar oso modu transmisiboan edukien azalpenak izan dira, eta divulgazioa iruditzen zait jendea zientziaz maitemintzeko modu bat. Beti ikasi eta azterketa bat erantzuteko zeo zer zen gai hori bapatean kontatzen da beste modu batean eta jendeak deskubritu dezake divertigarria dela, interesgarria dela. Eta gero niretzako beste zergaiti bat dago ikerlarien ikuspuntutik. Eta da, ikerketa oso, kutxa itxi bat da, hizkuntza oso formala, formatu oso, formalak aspergarriak askotan, eta iruditzen zait oso garrantzitsua ikerlariok divulgazio egite alde batetik gizarteari zerbitzu hori egiteko ez, baina bestetik divertigarria delako egitea, eta batzutan bapatean aldatzea fokoa eta esatea nola kontatuko duta modura kargarri batean, eta baita konturatzeko zenbat gauza ez dakizkigun. Eta uste dugun badakizkigula eguneroko hizkuntzan hitz superkomplexuak erabiltzen ditugulako, baina gero basoaz norbaitia azaltzen, eta esaten zu, ez dakidala hau nola azaldu behar den. Eta igual ikasi nuen karrerako lehenengo mailan, eta hau da kontzeptu super basiko bat eta ez dakit zer den. Orduan, nietzako zientziaren divulgazioa zentzu horretan gustatzen zait, divertigarri delako, interesgarria delako, jendeari erakusteko benetan zientzia zer den. Eta aukera ematen digulako ikasteko ere, ez? Beste modu batera, beste ikuspuntu bat daukagunean ere, beste leku batetik, ez? Heldu diezaiokegu aurrean daukagun erronkari, ez? Agian beste begirada batetik edo aukera ematen du horretarako. Ez dakit zein paper, pixka bat hitz egiten aritu gara, ez? Zein paper duten ikertzaileek divulgazioa egiterakoan, ez dakit karga modura bizi duzuen, pixka bat aipatzen egon zarelako, ez dakit errekonozimentua badaukan, gizarteak baloratzen duen, ez? Egiten dugun lana edo egiten duzuen lana, divulgazioari dagokionez, kasu batzuetan agian, ez delako guztiz, ez? Aitortzen egiten dugun lana, ez dakit nola ikusten duzuen. Nik uste gizarteak baietz aitortzen duela. Agian aitortzen ez dutenak dira, guri soldatu ordaintzen diguten erakunde akademikoak, ez da. Ni azken urtetan unibertsitatean lanan aritu naiz, lehendabizi doktore gai bezala, gero doktore osteko ikerlari bezala, eta, badira normalean etapa nahasi xamarrak, ez da, meritu akademikoak, zientifikoak metatzen joan behar duzun etapa bat suposatzen da, badela.
Eta alde horretatik eskatzen zaigu ikerlari bezala egin ditzagun aurrera eraman ditzagun proiektuak, lor dezagun finantzamendua, irakaskuntza egin dezagun, ikerketa argitalpenak egin ditzagun, baina inon ez da jasotzen meritu bezala, inon ez da baloratzen gizarte zabalari begira egiten difusio lana. Gure lanaren parte dela esaten da beti proiektuetan, gure erantzukizuna dela azpimarratzen da, baina gero horrek ez du onespen bat edo rekonozimentu bat karrera profesionalari dagokionez, beraz hor badago kontraesan bat. Bai. Bueno, azken urteetan igual transferentziari keinu bat egiten hasi zaio, divulgazio horri, ez, aitortze lan horretan, baina bueno, oraindik nik uste dut bidea luzea dela, ez, gai horri dagokionez. Alderdi instituzionaletik behintzat nik uste baietz. Gero gizarte aldetik beste kontua da, nire esperientzia alde hortatik beti positiboa izan da. Beste leku batetik, ez, jasotzen ditugu loreak edo. Ez dakitan. Bai, nik bai nabaritu dela, edo badaki dela, azkenengo urteetan beka eskaerak egiten direnean, divulgazioa kasu batutan bai hartzen dutela kontuan orain. Orduan, hori modu bat da ikerlariok divulgazioa egiteko. Bestela geratzen da gauza voluntario bat bezala, eta lan handia suposatzen du divulgazioa egitea. Orduan, ja modu ofizialean baloratu egiten denean, bai hartu dezakezula zuen eguneroko lanaren denbora bat horretara bideratzeko, baloratuko dutelako, beste merito garrantzitsua delako. Baina orain arte hori baloratzen ezenez, oso jende gutxik egiten zuen, edo modu voluntarioan egiten da, edo oso gutxitan. Orduan, nik uste ikerlariok ez daukagula hain barneratuta. Osa, nik uste askotan egiten dela gustatzen zaizulako. Osa, delako disfrutatzen duzun gauza bat, eta orduan denbora bat dedikatzen diozu hori. Baina, modu ez dakit, ofizialean egin behar denean, orduan nik uste ja jende animatuko dela egiten. Eta igual, bapatean, ez dakit, gustatzen zaio norbait, eta jarraitu nahi du egiten. Baina, baloratu behar da. Gero ez dakit zuek divulgazio egiteko orduan kanalak topatzea erreza egin zaizuen, edo alde hortatik. Ez que ni pentsa dela, meloi zuk aipatu duzu, eta esango neukeia divulgazio kontzeptua nik edo gaur egunean akademia ulertzen den puntotik oso ezberdina dela, ez? Osea, nik benta daukan desentazioa gure munduan da, akademia dela mundu oso hermetiko bat, hitz superarraroakin, aldanik eta komplexuena izan behar den akademia bat da, papera publikatzerako orduan, kongresu batetan ikertzen dozun gaiaren inguruan, eta nik ulertzen duten divulgazioa edo komunikazioa oso ezberdina da, osea da, aldanik eta sinpletasun handizenetik azaldu zu ikertzen zaozena, sinpletasuna ikuspuntu positibotik, osea, pertsona batek ez dabena 4 urte, 6 urte, 8 urte egon mundu honetan, ulertu aldaben puntu batetik divulgatzen saiatuko naz nire gaia, ez? Eta hor niri emoten esentzazioa da, akademiak pixka txarto behiratzen dabela gaur egongo divulgazio hau dela, nik ez dakit txarto behiratu da hitza edo pixkat menosprezio batetik lantzen dela, ez? Osea, zientzia da akademia dira paperrak, baina divulgazio hau pixka dela amateur ikuspuntu batetik lantzen dana, nik esan hor badago lolako ez dakit, dikotomia bat, edo talka bat, gerora, ez dakit, zurrengo kurtita begira landuko dan, baina zuek esan duzuna zuri etorrezat burura, eta kanalen inguruan itzeritxerak orduan, ez dakit, oza, gure inguruan, sortzen dira solako hitzaldiak eta olako gauza, baina geizen bat, bintzan nire akademia ikuspuntutik, dana kongresua, dana da hermetikoa, eta dana da oso, aldanik eta komplexuena itxea, eta divulgazioa, justo nik kontrako ikuspuntutik ulertzen dut, ez dakit, barreina pasateratuen zueri. Ados nago. Bai, nik uste orain momentu honetan divulgazioa egiten dela modu voluntarioan eta zuk orduan sortzen duzu zure kanala. Osea, zuk egiten duzu Instagrameko kontu bat, edo podcast bat, edo baina da, zuk egin nahi duzulako. Bai, ikerketa taldeak ez dauka inolako, edo gutxienez nire esperientzien, edo nik ezagutzen dudan esparrua. Bai. Ikerketa taldeek ez dute hori bultzatzen. Ez dago planteamendurik non, venga, divulgazioaren ikuspuntutik zer egingo dugu orain, nola helaraziko dugu ezagutza hau gizarte zabalera, zer kontatu nahi du. Orduan bai da, voluntarioki egiten den gauza bat. Eta
Hori, eske oso zaila da, denbora asko behar da horretarako. Osa, ez digute ordaintzen horretarako. Ez. Eta horri lotuta, ez dakit, zirt edo zart egiteko galdera bat uste dute planteatuko dizue dela, baina uste duzue ikertzaileok egin behar dugula divulgazioa edo kazetaritzan, edo kazetari batek zientziari buruz, edo gaiari buruz asko ikasi duen pertsona batek egin behar duela. Hau da, kazetari baten lana da divulgazioa egitea edo gure lana, ikertzaileon lana da. Nik edokaten esperientzizatik itengo dotzut. Nik baten zentrazenioa da, dizela bi gauza ezberdin. Osa, nik behintzat nire munduan, Osa, guk daukagun esperientziza kritik edo kasetaritza mundutik eta ikerlari pundutik oso ezberdina da. Batez be, mezu edo metodologia aldetik oso ezberdinak diraz. Nik lan indot sinema kritikalari modura eta sinema kritika mundua, kasetari mundua, da aldanik eta azkarrena, aldanik eta laburrena eta pizkat da titularraren bila doian mundu bat da, ez? Osa, zu nahi dozu ikusi aldanik eta azkarren pelikula bat, eta horren inguruan idatzi iruzpalau hitz, eta hori izango da azkanean klik gehiazen ekarriko dutzun mundua. Hori da nik ikusten dutena kazetariza munduan komunikazioa edo divulgazioan inguruan hitzitzerako orduan. Eta gero akademia munduan hitzen duen ikerketa oso ezberdina da, osa da, zaoz hilabetiak zaoz gai barrien inguruan, ikerketa pilo bat, paper pilo bat, bibliografia pilo bat irakurtzen dozu, eta horren inguruan gero idazten dozuna, askoz be mardulagoa da, askoz be komplexuagoa da, eta nik bi mundu ezberdin ikusten doraz. Gero hortik sortzen den divulgazioa aldala izan bardin ez dakitz. Baina gure munduan, esango nuke bi perfil oso ezberdin dizela, eta bi perfil honek dauken ikasketa esparrua, edo dauken ikuspuntu laborala bai oso ezberdinak iruditzen zara. Zesik ez dakiz zein da hobi haua, esango nuke kasu bakoitzean ezberdinak dizela, eta igual kasu bakoitza badaukola bere behar izana, eta zer eskatzen da, ez publikoaren edo kanal honen artean. Bai, nik berdina, ez dakit norden hobe, bai ikerlari batek divulgazioa egiteko komunikatzen ikasi behar duela erregistroa informala ez den beste registro batean, orduan, hori egiteko gai baldin bada, nik uste oso divulgazioa egin dezakela, edukiak edo ezagutzak badituelako. Eta kontrara, kazetari batek divulgazioa egin nahi badu, igual ezagutza falta zaio. Eta orduan, niretzako oso interesgarria da, elkarlana. Ni zientziara noa beti, bale? Sentitzen dut, baina COVID-eko garaia oso interesgarria izan zen ikuspuntu horretatik. Divulgazioa behar zelako, bai edo bai, gizarteak behar hori zuelako, eta orduan elkarlan handia sortu zen zientzialarien eta kazetarien artean. Kazetariek zientzialariek uler zezaketen informazioa behar zutelako. Eta orduan, transmisio bat zegoen hor, gero haiek kontatzeko, edo batean, zientzialari askok hartu zuten divulgatzaile lana. Orduan, elkarlan hori niretzako oso interesgarria da. Eta ez dut uste batak besteak baino begiten duenik. Egia da, kazetaritzatik igual titularren kontzeptu hori barneratuago dagoela, eta igual ikerlariok ez daukagula hori hain buruan, baina ez dakitea batek edo besteak hobeto egin dezaken. Nik aitortu behar dut galdera honek zalantza handiak sortzen dizkidala. Eta zuk aipatu duzunaren aritik tiraka, bagian galdera da, zein da komunikatzen ari garen horren helburua. Horrutziko dut. Nik aipatu nahi nuen anekdota bat daia, baina baditu antzekotasun handiak aipatu duzun kasuarekin, COVID-aren kasuarekin, irulegiko eskua. Adibide bat jartzearen, ez da? Nik ez dut parte hartu zuzenan irulegiko eskuaren ikerketa taldean, baina Arantzadiko bazkide bezala, hurbiletik bizitu izan dut prozesua, eta ikusi dut zer suposatu den horrek mediatikoki eta mediatikoki kudeatzeko ze zailtasun plantatu dizkion bai elkarteari eta bai proiektua zuzentzen zuten ikerlariei, ez da. Nik gogoratu nahiko nuke, Arantzadiko eskuaren aurkezpena egin zenean, 2022ko azaroan okerez balimanago, izugarrizko oihartzuna izan zuela, bai saretan, bai edabidetan izugarrizko oihartzuna izan zuen, batzuetan oso bapateko eragina, baina bai gero hitza eman zitzaien ikerlariei, makina jestaran zuzendariari bidez hitza eman zitzaion, aukera izan zuen elkarrizketak egiteko, erreportajetan parte hartzeko, hitzaldiak emateko. Herri ere, zabaldu zen. Alde horretatik, nik uste dut komunikazio estrategia Arantzadiko
oso ongi kudeatu zuela, eta gainera kazetariekin oso harreman Estua, ez? Sortu estua zen. eta malgua aldi berean sortu zuela. Bai, Iruñako planetariumeko kola ere. Baina gero gertatu zen beste gauza bat, eta bada, aurkikuntza zientifiko baten aurrean ikerlariak hasten direla eztabaidan. Eta horren ondoren, filologoak hasi ziren eztabaidan, egin zan mintegi bat Gasteizen, eta mintegi horren emaitzak argitaratu ziren iazko azaroan, Nafarroko gobernuak argitaratzen duen Fontes Lingue Baskonum aldizkarian. Eta hor, jasotzen ziren, filologo eta ikerlari desberdinen iritziak, beraien esperientziatik eta beraien arloetatik analizatuta Irulegiko eskuaren inguruan zeuzkaten ikuspuntuak planteatzen, ezta? Aldizkari horren monografikoak 150 orrialde zituen, 11 artikulu, eta hurrengo egunean bertan zeuden medioetan titularrak Irulegiko eskua euskaraz idatzita ez zegoela esanez. Ezinezkoa da, egun bakarrean artikulu guzti horiek patxadaz irakurtzea, bertan jasota duen erreferentziak, bertan jasota dauden eztabaida, debate zientifiko guztiak barneratzea eta ondori hori ateratzea. Ez da, beraz horrik ikusten dugu ere, patekotasunaren behar horrek batzuetan sortzen dituela, gaizki interpretatzeak edo... Gaizki interpretatzea baino gehiago, esango nuke, eduki zientifikoak edo eztabaida zientifikoak dauzkan konplexutasun horien, eta batzutan ikerlariek, beraiek maneiatzen dituzten kode horien inguruko gaizki ulertuak sorditzakela, eta batzutan horrek ere arazoak ekar ditzakela. Horregatik esan dut, niri zalantza handiak sortzen dizkidala galderak. Nork egin behar du divulgazioa? Nik uste dut kazetariek egin behar dutela, zientziaren inguruko lan bat, eta albisteak gertatzen direnean, aurkikuntza zientifikoa gertatzen direnean, ondarearen inguruko aurkikuntza gertatzen direnean, kazetariek hor egon behar dutela. Baina uste dut aldi berean ikerlari hori ere ahotsa eman bertzaigula. Eta ez beti elkarrizketatu bezala, edo ez du zertan elkarrizketatu bezala izan. Nik uste, egile bezala, ere, guk izan dezakegula gure ahotsa, gu espezializatu gaitezkela ere komunikazioan, eta kazetariekin batera, modu osagarrian, sozializazio lan hori egitea ere bai, ez da. Bai, azken finean elkarlanean, ez, aritzea, eta aipatu dituzuen adibide hoiei jarraituz ez, alde batetik COVID garaian gertatu zen guztiarekin, hanek osondo aipatu duen bezala, edo Irulegiko eskuarekin bezala, ez, agian ez da bat edo bestea, ez da zirt edo zart egitekoa, baizik eta elkarlanean edo zubiak eraikiz, eta espezializazio horietan ere loturak sortzen, ez. Eta zubi lan horretan ere, garrantzitsua da zientzia egiten dugunean pausaz edo denboraz, ez, patxadaz egitea, esan duzun bezala, ez, artikulu guzti horiek irakurri, barneratu, eztabaida guzti horiek nondik nora doazen ulertzeko, denbora behar da, ez. Bi norabidetan ziurraski, bai kazetariaren aldetik, hori, patxadaz aztertu beharreko materiala delako, eta baita ikerlarion aldetik ere, guk ere denbora hartu behar dugulako, galderak egiten dizkigutenean, galdera horiei erantzuteko, dagokion behar den patxadarekin eta eman behar diren azalpen guztiak emanez. Eta horri lotuta, gustatuko litzaidake sasi zientzien gaia mai gainean jartzea, ez dakit nolako ezaugarriak eduki behar dituen divulgazio zientifikoak, zer gertatzen den ere gaur egun, edo azkeneko urteetan, ez, sasi zientzien gaiarekin, ikerketari oso lotuta dago, interpretazioak ere hor sartzen dira, mundu ulerkerak, agian zientzia divulgatzerakoan zailtasunak egon dira, eta ez da asmatu, ez, publiko zabalari iristen, egon daitezke hainbat azalpen, edo arrazoi, eta beste batzuk ziur buruan dituzuela. Niri galdera hau planteatu duzu momentuan, etorrezate adibide, orain dela gutxi gertauzen adibidat burura, pixkate anekdotatik landuta, nik aurten emondoraz klasiak ikusentzunezko lehengoko urtean, deukioraz, 100 ikasle. 18 urteko 100 ikasle, eta galdetu neutzen, podcastak guztat esartu ez, da ze podcast entzuten dozu, ez? Eta danak esaten ben, edo uneko 80 esan ban erantzuna zan, Jordi Wilden ez da ezagutzen dozuen, bere podcasta. Dala YouTubeen usteot grabatzen da bela, podcast bat bideoagaz, eta orain dela gutxi Twitterren sortu zen olako debate bat, ze Jordi Wilde planteatu ban podcast honetan, bi sasi zientziako guru, horan esatiarren, eta bi zientifiko. Eta hor sortu zen olako debate bat, ez? Eta nire moten sentazioa da, horrek sortzen den morbua, da oso asko saltzen da bena. Bai alde
bestakitz, magufo edo alde sasi zientzia honetatik, eta zientziaren ikuspuntu honetatik. Eta esango neuke, modu horretan, edo sortzen den debate, edo sortzen den arazo hori dela, gaur egungo gizarte honek onartzen dabela bi ikuspuntuen arteko talka bat. Da nik uste ez dela egiz, hor daukazu pertsona batzuk, ez dauken inungo zientzia aldetik, ez dauken inungo inarririk, eta konparatzen duzu zientifiko batzukin, ez? Eta emoten dau entzuleak edo, kasu honetan nire 18 urteko ikasleak dizela, ondinoko nik uste dut guztiz sortu ez dizen gizabanakuak, hor sortzen da, hon eta gaizkeen arteko talka bat esaten dana, eta nire ikasleak planteatzen ben, ez? Azkan finean, nire konfiantzazko komunikatzaile batek, ez? Dala youtuber hau edo Jordi Wild zeneko komunikalari hau, ez? Planteatzen banituz bi ikuspuntu, azkenean nik entzule modura aukeratu behar dut. Ez, eura planteatzen ben, nire konfiantzazko pertsonalek ekarri banituz 4 pertsona, 2 eta 2, azkan finean nik aukeratuko dut nire ikuspuntua zein da. Ez da hor usteot badagola, ez dakit, zeolako gure gaur egungo gizarte honetan gertatzen den arazo bat, dala, ez da gize puntotara arte, ondo aukeratzen dugun famoso edo ezagun bihurtzen dizen komunikatzaileak, ez? Zenik honako podcasta, entunean pixkat kuriositatez, ez? Nire ikasleak ze gustadezak, ez entzuten dabe. Eta iruditzat dago lor arazo bat benetako zientziatik edo ez zientziatik, benetako jakituria batetik edaten daben komunikatzaile eta gaur egun ezagun bihurtzen dizen figuraren artean oso niri pixkat keskatzen aben arazo bat planteatzen ban horrelako galdera hau etortzaten burura, ez? Ez dakit zuek ezagutzen dozuen kasua, ez dakit ze iritze daukazuen. Bai, eta kasu askotan zilegitasuna ematea, ez? Bi ikuspegi hauek mai gainean jartzea. Baina bizak dizela zilegi, eta nik uste dut arazo bat dagoela gai. Bai, eta aldi berean ere, zientzialariei bioiei kritika egitea horrelako saio batean parte hartzeagatik ere, ez? Hori ere bazegon bukaeran, ez? Zergatik zientzialari modura nolabait maila jetxi eta parte hartzen dezuten horrelako eztabaida batean, ez? Eta, batek ere esaten zuen beharrezkoa da, esparru askotan edo guztietan egotea, sasi zientzia honetan, argudio, puntuz puntu, gauza batzuk eztabaidatzeko eta argitzeko, ez? Agian hori ere, ez dakit... Zeuk aipatu duzu lehen beste kasu argi bat, COVID-aren krisia gertatu zenean. Bai, eske, nik ere barne debate handia daukat horrelako formatuekin, nire ustez txartu dagoena da debatea beraren kudeaketa. Ez dituzun maila berdinean jarri. Eta kalitatezko divulgazioa beti, niretzako egon behar da beti, iturri batzuekin, fidagarriak direnak, publikoak direnak, azterritzakesunak. Tarduan, debate batean, nire ustez ezin dituzu jarri, hain argudio, edo maila ezberdineko argudioak dituzten pertsonak. Noski, kasu horretan niri sortzen zaidan arazoa da, sasi zientzien alde zeuden beste bi pertsona horiek nahiko ezagunak direla. Jarraitzaile asko dituztenak. Tarduan, badakizunez, jende askok ikusiko duela, ez dut hain txarto ikusten, zientzia argudioa jarraitzen dituzten bi pertsonen aurrean jartzea. Ez dut ikusi, programa badakitzein den, baina ez dut entzun, baina pentsatu nahi dut, argudio mailan ezberdintasunak egon behar direla. Ezin direla, pertsona... Nik udarrenia pentsatu nahi dut, Bai. Pentsatu nahi. Bai. Ez dudan ez ikusi, ezin dut esan, baina niretzako, eta nik homeopatiarekin, eta bai, sasi zientzien inguruan zintzu diren printzipioak, zintzu diren ideiak etzean, asko gustatzen zait. Eta benetan hasten zarenean azaltzen, zein den horren atzean dagoen zientzia ikuspuntua, eta zientziatik asaltzen oso erraza da puzle hori apurtzea. Orduan, ez dakit niretzako ez da inbesteko arazoa. Bai, igual, debate danak ez direla izan behar, baina kalitatezko divulgazio bat egiten denean, niretzat erraza da identifikatzen atzean dauden argudioak ondo eginda daudela, edo ez, baldin eta iturriak eskuragarri badaude. Eta niretzako horretan dago klabea, eta da, iturriak eskuragarri egotea. Azaltzean nondik ateratzen den esaten duzun datu hori. Bestela, entzule moduan, edo kontsumitzaile moduan, nik ezin dut jakin zuk egia esaten baduzuen. Zuk igual, sasi zientzien aldekoa bazara, baina super ondo hitz egiten baduzu. Eta, debateetan badago jendea oso ona dena.
Tarduan igual, zuk arrazoia daukazu, baina zuk talento gehiago daukazu hitz egiteko, tarduan zure aldera joango naiz. Iturriak eskuragarri badaude, eta benetan norbaitek aztertu nahi baditu bertan emandako argudioak, ikus dezake alde bakoitza zertan oinarritu den esateko esan duena. Eta baita ere hori modu ulergarrian zabaldu behar da, ez? Baina orduan, oinarrizko arazoa agian ez da inbeste gure gaur egungo gizarte honetan dugun ekosistema komunikatiboa, baizik eta kultura zientifiko arazo bat. Ez, benetan hezkuntza sisteman gizarte bezala metodo zientifikoa zer den, nola funtzionatzen duen, nola lan egiten duen, iturriak nola landu behar diren, iturriak ze balio duten, barneratuta daukagu. Ez que nik neukan pizka sortu uztan galdera da, niretzat portzentaje bat, edo targetaren portzentaje bat, podcast mota honek entzuten da bezena, eurentzako debate horretako iturrietako bat zan aurkezlea. Ez hainbeste zientzialariak, zenik uste dut, naiz eta zuk iturriak jarri, paperak jarri, ez daukat oso argi, entzuletako ze porzentajek nahi daukon intentzio bat paper horrek irakurteko. Ez da, gizu puntutara arte dagoen interes erreal bat, gaur egungo gizarteko publiko honetan, benetako egia hau jakiteko, eta gehiago ez dan, ez dakit, olako kontzumo, ez dakit, harineko olako podcast, edo bideo podcast mota bat, ez? Gaitasuna dago ulertzeko, ere? Paper zientifiko hiek? Ez que esaten ari zaren honen atzean, azkenean dago background soziologiko bat, ez da, balio aldetik, hezkuntza aldetik, gizarte bezala dauzkagun, nola esango nuke, gizarte bezala antolatzeko orduan, eta gure eguneroko bizitzan jokatzeko orduan daukagun tresnak edo baliabideak. Dauzkagun baliabideen aldetik, hor nik uste badago lagabezia bat. Begira, nik lehentzuk jarri duzu adibide negatibo bat, ez da, eta nik jarri nahiko nuke adibide positibo bat. Eta da, azken urtetan adibidez, Euskarazko Wikipediak izan duen garapen izugarria. Eta Euskarazko Wikipediara joten alin bagara, nik karrera ikasi nunean duela hainbat urteia beti esaten zen, ez zela iturri baliagarri bat, eta ziur aski jarraitzen du iturri baliagarri bat izan gabe, neurri handi batean etengabe editatzen ari delako, eta etengabe bilakatzen ari delako. Baina, bada, iturriak bilatzeko tresna ezin hobe bat, gaur egun. Zergatik, badalako jende asko, azken urtetan lan handia egin duna, gainera sarean, eta modu kolaboratiboan, eta gainera zientziaren eta ezagutzaren partekatze publiko filosofia eder batekin, lan egin duena, iturrietan oinarritutako artikulu handana bat sortzen, eta iturri horiek behar bezala referentziatzen, eta iturri horien arteko loturak Wikipedian txertatzen, ezta? Eta gaur egun, nik eskolak eman ditudanean, bai batxillergoan, bai unibertsitatean, ikaslei esan diet, ez fidatu Wikipediak esaten duenaz, baina Wikipedia iturriak bilatzeko tresna bat izan daiteke. Beraz, hor badukagu, baditugu praktika txarrak, gure gizartenetan, baina baditugu praktika onak ere bai. Bai, hemendik eskerrak ematen dizkiegu ere, eduki euskaraz sortzen duten eta Wikipedian lanean ari direnei, eta baita ere emakumeen ikusgarritasunean, Wikipedian artikulu asko argitaratzen ari diren talde guzti hoiei, lan ezin hobe egiten dutelako, eta Josuk esan duen bezala, ez gure egunerokotasunean erabili dezakegulako, ez. Eta euskarazko divulgazio horri buruz hitz egiten, ez dakit zein egoeretan dagoela uste duzuen euskerako divulgazioa, nik aipatuko dut Koldo Garzia, berak divulgazio lan handia egiten duelako, gainera, oso gai konplexuen inguruan, kafe pintxoak asko partekatzen ditu eta, asko eskertzen dugu ere, momentiko hori, ez dakit zuek nola ikusten duzuen euskarazko divulgazioa. Ni saiatu naiz honen inguruan datuak bilatzen, non baiten zen, baina nik ez ditut aurkitu. Orduan, hau da, nire esperientzian oinarritua. Nik podcastak entzute ditut asko, eta azken 2 urteetatik ona, euskarazko podcasten igoera nabarmena ikusi dut. Zientziako podcastak beti egon dira, eta nik uste EITB podcasteko plataforman badaudela asko edo nahiko, badago zer entzun, eta hori eskertzekoa da, baina baita ikusi dut beste formatuetan, niri asko gustatzen zekit elkarrizketa podcastak, edo zein gairen inguruan, eta batean gai naiz euskara nire eguneroko
esparru horretara sartzen, niri interesatzen zaizkidan gaien inguruan, batean dibertsitate handia dago podcastetan, euskarazkoetan, esan nahi dut. Orduan, pentsatu nahi dut, bide positiboan goazela, askuntza bide batean gaudela. Ez da egoera honena oraintxe, ezin du konparatu gaztelaniako egoerarekin noski, baina nik egoera bat ikusi dut eta hori postekoa da, eta jakitea egin daitekela, atzetik datorren jendearentzat bada aukera bat. TikToken euskarazko sortzaileak ikustea edo Instagramen, baita ere, erakusten dizu, ez dakit honek hitz egiten badu, ez dakitzen musikaren inguruan, zinearen inguruan, igual nik ere hitz egin dezaket zientziaren inguruan. Bueno, nik uste bagoa zela bide honean. Ez dakit besteek nola ikusten dezuten gai hau? Bueno, hainbat izen propio atera dira. Tartetxo honetan, ez da, aipatu du Wikipedia, aipatu du Arantzadi, aipatu dezakegu Etxe Gobera, UEU, aipatu dezakegu Elu Jarraldizkaria, nik uste badirela hainbat izen propio euskarazko kalitatezko divulgazioan aritzen direnak. Eta ziuraski ezagutzen ez ditugun beste hainbeste. Eta ziuraski deszentralizazio hori ere berri on bat da. Esan nahi duelako, ez dela edo modu espontaneoan egiten diren gauzak direla neurri handi batean, eta beti gora sortzen diren gauza asko egon ditezkela, ez da? Eta nik uste, bilatuz gero, badela, zuk esan duzun bezala, progresio honean goazela. Eta ez dira denak molde berdinetik sortuak, edo ikuskera berdinetik sortuak, ez? Aukera ematen du arlo desberdinetatik, eta bakoitzak bere esparrutik sortzeko. Sakontasun desberdinarekin ere bai. Bai, ez dakit nola ikusten dezun. Nik, ados nago esan dozuen danagaz, kenduta euskararen erabilera, suposatzen dut, gero eta gutxizagoa dela gaur egunean, ni emoten zentazioa da, euskal nukleo honetan sortzen dizela, ez da dinamika ugari, eta ados nago zuk esan duzun modura, podcastak izela, gero eta gehiago dagoen zerbait, esango neuke ez dakitzen zura aldet izan funtzionatzen da, zen ibez daukaraz datuak, baina nik badauka zentazioa, guretzako bintzat badago olako babes bat, edo laguntza punto bat, euskal divulgazioa, euskal ikerketa, euskal, ez dakizan definitu bez, baina bai dagoela punto bat laguntzen da, eta puntoa saiatzen dana bentzat gizartera heltzen. Ez dakiz gero horrek benetan daukon ondorizo garbi bat, zen idaukaten zentazioa nire ingurua bentzat gero euskara gutxiago entzute hotela, baina hori kenduta bai iruditezatela badagoela babes bat. Benetako babes bat saiatzen dela, eta gero ez dakitze puntuta arte konektatzen daben audientzia potolo bateaz, Euskal Herri mailako audientzia bategaz. Baina nik esango nuke badagola, saiakera bat, badagola intentzioa, eta gure aldetik ikerlari modura badagola mintzat saiakera bat horren inguruan. Alegin hori ere, ez, bai. Nik uste dut, gizartearen aldetik erantzuna ere normalean positiboa, eta gainera jendetsua izaten dela. Nire esperientzia mentzat, ez dakit agian badare ikerketarlo desberdinetan errealitatez da berdina izango, ez da, baina badaukagu ohitura bat nahiko ezarria, bai Arantzadik kudatzen dituen proiektutan, baita EHUko gure ikerketa talean ere, urtean zehar egiten ditugun ikerketa arkeologikoak, gero Europako ondarearen jardunaldietan, edo bestelako aukera sortzen denean, bai hitzaldien bidez, bisita gidatuen bidez, artikuluen bidez, argitaratzeko, adibidez, nik badukat tradizio bat, eta eskerrak eman edizkiotera argi aldizkariari artikulu zientifiko bat argitaratzen duan bakoitzan, gero horren bertsio, euskarazko bertsioa argian erreportaje moduan argitaratzeko aukera eman izan didate askotan ere bai, eta, normalean jasotzen dudan feedbacka oso positiboa izan da, eta nik uste jendeak eskertzen dituela ere horrelako edukiak, eta eskertzen duela, pixkat buruari eragina eraztea ere bai, eta eskertzen duela, zalantzak, gazdazkak planteatzea, eta pixkat ez da bai da horiek ere mai gainean jartzea. Nire esperientzia hori izan da. Bai, eta askotan gu geuk ere daukagun eragina, ez, ja argitaratzea agian olako komunikabide batean edo prentxan edo, beste gauza bat da, baina gu geronik ere gure inguruan, ez, lagun artean, kuadrillakoen artean ere, eragin hori daukagu eta hortik ere, azkenean bidea egiten goazela, ez. Hor batzutan begiratzen digute arraro ere. Bai, dudari gabe, baina, asko maite gaituzte eta oraindik hor jarraitzen dugu gure lagun artea mantentzen edo saiatzen. Galdetu nahi dizuet, dena divulgatu behar da? Dena divulgatu daiteke?
No, saiatzen da. Nik ez daukat erantzuna, galdera honen inguruan. Osea, pentsatu dut, baina ez daukat oso argi ze erantzun. Ze dena horretan, gure munduan, imaginatzen dut gugitzen duzen ikerketak divulgatzeko pentsatuta dago zela, puntu batera arte, azken finean diraz ikerketa, zuek esan duzuen modura, gure inguruko edo gure gizarteko ikerketak diraz, baina dena horretan, ez daukat oso argi ze erantzun, ez esan. Ni itzuliko nintzake lehen egin dudan galderara. Zein da helburua? Ez da, hasiera baten esango nuke baietz. Ikerketaren helburua ezagutza sortze baldin bada, ezagutzak zentzua dauka gizarteratzen den aurrean. Erdiaroan monjeek egiten zuten bezala ezagutza beraientzat gorde eta monasterioetan itxita eduki giltzapean, iruditzen zait ez lukela izan behar zientziaren helburua. Egia da, batzuetan ikerketak burutu arte prozesuan egiten diren aurkikuntzek, ez balin badaude aski frogatuta, ez balin badira behin betikoak. Oinarria ez badute. Gure kasuan arkeologian aztarnategi bat, oraindikan guztiz ikertu gabe balin badago, eta arriskua balin badago, ez dakit arpilak eta gertatzeko, edo aztarnategi arriskuan jarri balin baditeke, uler dezaket nola baiteko erreserbak egitea, ezta? Zer nola eta zer helbururekin divulgatu, pixkatere ikerlarion arduraren parte izatea. Baina filosofia orokor bezala nik uste baietz gure lanaren helburua ezagutza hori sortzea dela eta ezagutza horrek izan behar duela publikoa eta balio behar izan behar duela gizarte bezala aurrera egiteko. Nik uste dut behar, igual ez da behar, baina divulgatu daitekela bai. Gainera, nire gertatzen zaina da, askotan, uste dudala divulgazioaren inguruan pentsatzen dugunean, uste dugula edozein pertsonak ulertu behar duela. Eta hori divulgazio maila bat da, baina divulgazioa konplexutasun maila ezberdinetan egin daiteke duzun publikoaren arabera. Orduan, igual ez duzu zertan divulgatu behar publiko orokorrera gauza oso zehatz bat, baina zure helburua baldin bada, jada ezagutza maila minimo bat duen jendeari zeozer kontatzea, orduan, beste gauza batzu konta ditzakezu. Ez du hainbeste jendek entzungo, irakurriko, ikusiko, noski, baina divulgatu dezakezula? Bai. Eta beti ere, eta mugak azalduz, eta niri hori zientzian errepikatu behar den gauza bat iruditzen zaita da, divulgatzen denean, beti divulgatu behar dela baita, zeintzuk diren mugak, zein den zientziaren errealitatea, guk ez ditugu egia borobilak sortzen. Igual batzutan bai, baina normalean ez. Orduan, zeozer kontatzen dugunean, hori beti egon behar da lotuta, ikerketa horrek dituen mugekin. Eta gainera oso garrantzitsua iruditzen zait jendeari hori ezagutaraztea. Hau da, guk hau egin dugu, hau ikusi dugu, baina hau ikusi dugu baldintza hauetan. Eta igual hau ez da horrela, osea, baita ere divulgazioan ikulertzen dut, zientziaren errealitate baten islada bezala. Ez dakit. Niri itxin izenen agarra jodia zuen, arkeologoa Indiana Jones eta gauza bat eta bestea, baina Indiana Jonesek egia handi bat esaten du, eta bada, zientzialariok ez dugula egiarik sortzen. Sortzen ditugula evidentziak. Horreitik, orduan, dana divulgatu daiteke, bai, baldin eta etikoki kontatzen baduzu. Eta jakinda ze publiko den zure helburua. Eta jakinda beti sortzen dugun ezagutza, etengabeko errebisio batean dagoela, eta evidentzia berria sortzen den neurrian berri ikusi beharko dela, eta ziur aski, nabardurak azalduko direla, kontraesanak azalduko direla, eta jarraitu beti ikerketa bukatu gabeko prozesua dela. Bai, paper bat idaztea bezala, ez? Artikulu bat idazten duzunean. Limitations atala. Eta berriro bueltatzen zara marko teorikora, eta berriro hasierara, eta bai horre, betikoa gertatzen zaigu, ez? Ikerketarekin. Bukatzen joateko gustatuko litzaidake aipatzea zuentzat zeintzuk diren divulgazioak dituen erronka nagusiak edo nagusienak agian zuen arlotik edo zuen esperientziatik, baina zein erronka uste duzu dituela? Niretzat da divulgazioa hezkuntza sisteman sartzea. Hau da, batez ere unibertsitate mailan uste dudalako eskoletan bai eite dituztela, ez dakit, edo hasi direla orain, bideoak sortzen, blogak egiten, ez dakit, beste mota bateko iturriak erabiltzen kontatzeko ikasi dutena. Baina unibertsitatean hezkuntza oso formala da. Eta gutxienez zientzian mugatuta daude paperrak egiten, edo posterrak, edo baina hizkuntza zientifikoa jarraitzen.
Eta nik uste oso garrantzitsua dela sartzea divulgazioaren ikuspuntu hori hezkuntzan. Modu horretan, ohitzen garelako erregistro hori erabiltzen, ze formatu daudean, ze gauza egin ditzakegun, eta gero ikerketaragoa zenean modu askoz naturalagoan egin dezakegu itzulpen hori formaletik informalera guntxo gora bera. Orduan niretzako, erronketako bat da hezkuntzan sartzea. Ni oso ados nago giz esan. Eta neanik bedabukat zentazio unibertsitatea dela oso trinkoa esentu horretan. Osea, gure mundua adibidez da pixka kontrakoa. Osea, zuenian emoten esentazioa da igual paper, poster, oso zientifikoa, eta gurea da kontrakoa. Gurea da pixkat egin behar duzu, osea, lehengoko mailatik, ez da izan proiektu, ez da izan gauza, ez da izan podcast, ez da izan bideo, ez da izan korto, eta hori gero nora doian bideratzea be, nik esango neuke esku honetan, irakasleon bategaz, ikuspuntu batetik, horre badugula divulgazio punto bat, ez? Azkan fina hor sortzen dana pixkate bolta bat emon, ez? Eta gurian, adibidez nire munduan oso, igual, ez da, asko gertatu zat, ze ikartzen dozu, ze tesis eitxe dozu, zein da zure gaia, ze ikertzen dozu, eta asaltzen dozuean zer da, sinema ikartzen dozula, jendeak nahiko arraro behiratzen zaitzu. Ez da, zueri gertatu zatzuen zuen munduagaz, nik uste zuria nahiko normala dala, esaten dozunean, joe, zientzia, oza, niri beste izeba, divulgazioa esaten dozu, etortzea burua zientzia. Etortzea, zuek kasuan zauzu biokimika zarela, ez? Biokimika nire burua mintzat divulgazioetik gertua dago nire iker mundua baino, ez? Eta horre badauko zer ikusi, ez? Ez dakitz danak daukon pisu bardina, imaginatot, igual zientizari bai emozdako la garantzia izao. Bueno, gure munduan, edo nire karrera munduan benik ustot badagola lekua, ez divulgazioetarako badagola lekua bai hau lantzeko. Bueno, nik hemen barkatu, matiz txiki baina, bardura txiki bat, zientzia hitz egiten dugunean, gustatuko litzaidake denok buruan eukitzea zientzia, eta ez zientzia izkilarriz, ez, beste guztiak ere, bagarelako, naturzientziak edo gizarte zientziak edo giza zientziak, ez, badaudelako esparru desberdinak, eta askotan buruan zientzia hitza esaten dugunean, naturzientziak, ez, esan nahi dugu, abizen hori jartzea iruditzen zai garrantzitsua dela, bestela askotan ere, nik hezkuntzaren inguruan ikerketa egiten dudanez, askotan, hezkuntzari buruz ez dago hainbeste ikertzeko, edo, etxetik ibiltzeko moduko ikerketak dira, ez? Eta zilegitasuna, eta, balioa eman, eta gauza denak, pixkate alboratzen direlako, Nik lekuko hartuko dizut, eta zientzia balin bada metodo bat, balio duena evidentzia empirikoan oinarritutako ezagutza sortzeko, eta hori balin bada gizarte bezala erabakiak hartzen lagunduko digun, eta gizarte bezala hobetzen jarraitzen lagunduko digun metodo bat, nik uste divulgazioaren helburu nagusia izan beharko lukela, kultura zientifiko hori gizarteratzea eta kultura zientifiko hori zabaltzen laguntzea, alden neurrian behintzat. Eskerrik asko gaur hemen esan dituzuen guzti hauek, biltzen laguntzeagatik, ez dugu saioa bukatu, ez pentsa. Gustatuko litzaidake orain atal pixka bat, pertsonalago edo agian, ez ustekoz betetako atal batera jauzi egitea, eta, ikerketa egiteko ikertzaileok tresna pila bat erabiltzen ditugu, batzutan oso ohikoak direnak, beste batzuk bereziak, batzuei kariño berezia diegu, eta gustatuko litzaidake gaurko elkarrizketatuek beraien objektu edo objektu multzoa aurkeztea, azalpen txiki bat ematea ere, zergatik den zuentzat garrantzitsua, ze balio duen, gero nik bukaeran kontatuko dizuen Nerea. Norkasi nahi du? Ni neu. Nik esan behar daukat, komentatu usta zuenean objektu bat ekarteko ez neukala oso argi zer zan. Ez nekit zueri gertatu zatuen nundi planteatu, ekarri dazkanean, 3 gauza uste ekarri gotezela. Arrazoia kontatuko dizuen, ni podcast batzuk jarraitzen ditudanean, konbidatuak, objektu bat atera bitartean. Objektuak ekartzen dituzte, eta iruditzen zitzaiten, gure podcastean behar genuela, ez? Segun ze podcastera, konbidatuak eramaten dituztelako, objektu desberdinak, eta esan gurean zergatik, ez? Ambizio pixka bat ere. Dinamikotasun egon. Nik erregaz, 3 gauza. Irakurten hauen liburu batezirako, azkanean asko irakurten dugu, esan biharra dago. Momentuan ikertzen agon pelikula askotan ikusten dugu pelikula berdina, eta gero bestetik karriot poster bat, ja dela pixkat, por hacer la gracia esaten dana ez, karriot pelikulaten posterra. Da pelikulat ikertu dutena, eta askotan ikusioten pelikula bat da, eta TFM-erako ikertu nedan, karriot bai, erakusteko jendiari, gomendatzeko bai, así que norbait ez ikusi gomendatzen dut, eta hori karri honik.
Bueno, hemen ezagutzen ari gara barnetik gure elkarrizketatuak eta beraien bizitzaren parte txiki bat, baina bueno, oso esanguratsua eta maitasun handiz bizi dutena. Ane, zure ikerketa? Vale, a ber, ikerketa bueno, ez da batere originala. Nik hezkuntza ikerketa egiten dut, nik STEM, hain modan dagoen STEM hezkuntza hau ikertzen dut, proiektuak sortze ditut bigarren hezkuntzarako, eta orduan nire tresna, osea, guztiok uste dut empatizatuko nik lan egiten deguna. dut honekin. Beti, ez dago beste ezer, bai, noski irakasleekin biltzen naizela, inkestak pasa, baina nire doktorego tesiaren 180 hemen garatu izan da, ez dut beste ezer ikusi. Orduan, gustatuko litzaidake, eta igual ekarrien nituen gauza originalagoak, baina ikuste hau dela esanguratsuena. Eta oinarrizkoena, ez? Denbora gehien Bai. harreman luze eta egonkorrena daukazun tresna, ez? Bai. Agian. Eta urte asko iraunditzala. Bueno, hau ja ez dakit nik, hau ja azkenengotan dago. Ba, nik topikoak pixka bat berresteko arkeologoaren tresna nagusia ekarri dut. Yay! Indusketarako erabiltzen dugun oinarrizko tresna, ziurazki beharko izan erabili beharko dudana. Eta, bueno, iruditzen zait, ongin labur biltzen duela, ez da bedatzen aritu garen, ez da? Zientzia pixkanaka sortzen dela, evidentzia pixkanaka gainazalean dagona arraskatuz azaleratu behar dela, eta, hori xe. Galdetuko nioke objektu horri, ea zer aurkikuntza egin dituen, ea ze aukera eman dizkigun harri asko, lur asko. Ni pixkat arkeologo atipikoa naiz. Ados? Zuk esan duzulen, artearen historian lizentziatua naiz, hasteko, eta jarraitzeko nik tesia egin nuenean, ez nuen inolako aztarnategirik ikertu. Eta ez nuen inolako indusketarik egin. Horren ordez, aztertu nuna izan zen, nekazaritza lurzoruek, iraganeko nekazaritza praktiken inguruan gordeta dauzkaten seinale fisiko-kimikoak zeintzuk diren. Eta zentzu horretan, baserri ingurutako eta mendietako, basoetako eremu desberdinetan lur laginak hartu, sedimentu laginak hartu, eta horiek lagindu izan ditut tresna honekin. Orduan, duela urte askotako lur aztarra horiek nolakoak ziren deskubritzen, ez? Aspaldiko gorotzak, aspaldiko haziak, aspaldiko errautsak, mota guztitako nekazaritza aztarnak. Eta horrek ere laguntzen digu gaur egungo gure bizimodua zer nolakoa den ere ulertzen, ez? Pixka bat nondik gatozen hortan sakontzen. Bai, helburu nagusi azken finean izan da ikertzeak gizakiok ze gaitasun dugun ingurumenera aldatzeko. Eta nola egiten dugun hori, eta ze ondorio ditun horrek, epe luzera. Bai. Eta gaur egungo klima larrialdiari lotuta, oso beharrezko ikerketa, beste zuena bezalaxe, agian ez gure arkeologiako irudi tipiko horri lotutakoa, baina beste bat gaur ikasteko gaude, eta ikasi dugu hau ere izan daitekela. Nik bi objektu ekarri ditut, bat urrezko boligrafoa, tesia bukatu nuenean oparitu zidatena, eskerrik asko. Nola baitere, amaiera hori jartzeko, baina idazten jarraitzeko. Eta bestetik, etxean egindako kandela, lavanda kandela, usaia daukana ere, nahi badezute usaitzeko. Eta, tesia oso estres momentu asko dauzkan epea izaten da. Eta, behar ditugu ere lasaitzen lagunduko diguten ere, elementu batzuk edo, Eta batez ere, maitasunez eginda banima daude, are eta hobeto. Ez daki zerbait gehiago daukazuen, gai honi buruz esateko, agian gelditu zaizu zerbait kontatzeko gogoa. Nik eskerrak emanen izkion, Udako Euskal Unibertsitateri eta baita zuri ere, ona gonbidatu izanagatik, eta ni behintzat oso gustora gonaiz, eta, eskerrik asko. Zuei, eskerrak, gaurko saio honengatik, egin dituzuen ekarpenengatik, ikerketa zientzia hori gizarteratzen laguntzen duzuelako, eta batez ere gai horietan adituak ez garen hori ulertarazten laguntzen diguzuelako. Asko gustatu zait ere nola hitz egiten aritu garen, baita ere zuen objektu horiek erakustea. Zorte onona opa dizuet, etorkizunean ere, hiruoi, zuen ibilbidean, eta,
datorren astean, espero dugu hemen egongo zaretela, gurekin, eta, bueno, landuko dugun gaia, etxeko ikerketa mundura izango da, eta beraz, UEurekin entzun, ikasi eta sentitzeko euskaraz sorturiko ikerlari podcast honetan, datorren astean elkarri ikusiko dugulakoan agurtzen naiz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Mila esker.